Bain pekatariak koskaka jango nituzke, biluztutako gorputza zala gozamenaren gerizbe, bat diren bizil borreste, gizartearen kaiola itxian, elkar maitatzeko aske, elkar maitatzeko aske. Bueno, sari banaketarekin hasiko gara. Igo daitezela, Delfin Zubizarreta, Zaldibarko udaleko kultura da kirol zinegotzia, Carmen San Pedro alkate ordea, Javier Zuloaga koral elkarteko lehendakaria, eta horti badabil, Joseba Iparragirre fandangoa eginda bena. Seigarren postuan, 160 euroko saria jasoko dabe Delfin Zubizarretaren eskutik, Izaro Leaga Etxabe eta Jurgi Tuarte Aizpuruak. Bosgarren postuan, 180 euroko saria jasoko dute Delfin Zubizarretaren eskutik, Lierni Tolosa Beldarrain eta Enaiz Tolosak. Mila emakumeren gorputza sarritan izan duzu. Laugarren postuan, 220 euroko saria jasoko dute Delfin Zubizarretaren eskutik, Eider Tolosa Beldarrain eta Lierni Tolosa Beldarrainek. Garaikur berezia, Bizkaiko trikitixe hobeto joduen bikoteari, Delfin Zubizarretaren eskutik jasoko dute, Eneko Arbe Unanuek eta Mireia Ibabe Garitanok. Baititu hainbat gauza, itxasoak ez duena. Itxasoa zenzuena, Geratu hori. Garaikurra, fandango hobeto joduen soinujolari, Carmen San Pedro kemongo dotza, Andonu Erezagazti Gurrutzagari. Oroitarria, pandero jole honenari jasoko du, Carmen San Pedroren eskutik, Usuek Erejeta Aramendik.
Hirugarren postuan, 260 euroko saria eta oroitarria jasoko dute Carmen San Pedroren eskutik, Aitor Uzkudu Notaegi eta Naiara Urresti Alberdik. Bigarren postuan, 300 euroko saria eta oroitarria jasoko dute Carmen San Pedroren eskutik, Eneko Arbe Onanuek eta Mireia Ibabe Garitanok. Euskal Herriko trikitilari gazteen 26. txapelketako irabazleak 300 euroko saria, txapelak eta oroikorriak jasoko dituzte Carmen San Pedro alkate ordea eta Javier Zuloagaren Zaldibarko Kolararen lehendakariaren eskutik. Euskal Herriko trikitilari gazteen 26. txapelketako irabazleak Andoni Oruezagasti Gurrutxaga eta Usuek Erejeta Aramendi.